Maite zaitu Saizar Vitoria. Maite zaitu Turreta Bizkaia, maite zaitu Gaua. Maite zaitu zet guztia gau eder honengatik. Eta hemendik aurrera zu eta jakin dudanarekin, zuen liburu artean murgilduta pasatuko ditudan guztiengatik. Baina orain, orain zatozte niregana goxo-goxo emeki-emeki. Atoz Jean Paul eta esan noiz idatzi zenuena eta zergatik eta zertarako. Urbildu Ramon eta kontaidatzu 100 metroen ibilbidea, nondik norakoa. Egunero hasten bada ere, bi arrasi eta bukatuko delako nire azterketa. Gerturatu arantxa nire armora eta esaidatzu bako, zertzen buruan zenuena, zerurtetzen eta zein, zeidatzen zenuen inguruan. Esaidatzu bihar, arratseko iruterdietan, azterketa egitera esertzen izenean. Eta zurekin, Simon, zurekin arituko naiz gero ere, azterketa ostean. Azaldu behar dizkidazu eta pare bat kontu, pare bat sekretutxo. Ezagutu nahi zaitut eta hobeto, ulertzen duzu, ezta? Bada egongo gara urrenko batean deno Pariseko kafe batean, zegorri bat mai gainean, zigarroa eskuan, mundua konpontu, mundua hobetu edo mundua zahazteko. Baina orain arre, ondo idagizu ez zatozte nire ondora bihar. Gaur ni gerturatu naizen bezala eta xuxurlatu belarrira egin duzuen guztia. Zergatik zareten horren ohorezko, zergatik horren ezagun. Ezen nire paper zurietan ditudan zuen izenak idatziak. Azaldu egidazue guztia, nik paper zuri horretan txukun idatzi dezadan. Amen.